Herri inauteriak, iragana, ateioka. Media Bask eta Naiz Irratia. Farolin bat izango za bilbotarra dan pertsona bat, eta Bilbon ez jaio, eta bere jardun profesional edo publikoagatik arrotzen dena, ez da lotxatze, eta gainera beti dabil mundu guztiari esaten arro, bala bera botxokoa dala, ez Bilbokoa botxokoa dala, eta bere leloa izango za Semper Plus Ultra, beti arata, exageratzen denbora guztien. Eta gero zaranbolaz da Bilboko pertsona bat, bilbotarra da, arrotzen da beragatik, ez da ospintzen, ez dotzo ezer aldatuko bizitza, eta gustaten jako ondo bizitzea, txikiteroa da, atletikeko sozioa da, eta bere leloa izango zen Carpe Diem, gozatu aldozun bitartean. Bilbon inauteriak baino aratusteak ospatzen dira, eta badute ibilbidea historian zehar. Euskal Herriko hainbeste txokotan Frankoren diktaduraren ostean hasi ziren berriz herri inauteriak berreskuratzeko lanetan, eta Bilbon ere naiz eta hiria izan ezen gutxiago izan. Konpartsak izan omen ziren berreskurapen lan horren arduradun nagusiak, eta guzti hau azaltzeko nor hobeto konpartsakide bat baino. Artzai Goiasko etxeak Askagorri konpartsako kidea, ongi etorri podcast berezi honetara. Bilboko aratusteek badute berezitik eta propiotik, baina hasi gaitezen hasieratik. Nolakoa izan zen berreskurapen lan hori? Galdetza dutzazu gazte konpartsakoari, así que bizi ez dut bizi izan berreskurapen hau. Nila behin finkatuta jaio nintzen. Baina konpartsetako nagusienek esan da bezala, 78an behin aste nagusia sortuta eta bertan egon zen gogoarekin, eta azte nagusiko diruen irabazien soberakinekin, ez dara asko, gastatu zen, gargantua, erraldoia eta berriak erosten, esan zuten, eta zatik ez dugu daukagun indarrarekin aratusteak antolatzen, eta ala joan ziren, esaten dute aratusteak Bilbon Marijaiaren eskutik etorri direla. Eta, karo, hasieran izazen oso prekario, atxuritik egiten desfilea, eta gaur egun arte. 1515 urtean uste dut daudela dokumentatuta lehen aldiz Bilboko aratustetako koplak txikiak, oker banago zuzendu nazazu mesedez. Gaur egun ere ohitura hau mantentzen duzue lehiaketa formatuan. Konta iguzu, helburu zehatz batekin egiten dira kopla txiki horiek, orain lehiaketa formatuan egiten dituzu, ezta? Eta oro har zer dira? Kopla txikiak bere sartu ziren, urte horretan, edo hori jartzen du behintzat internet, eta nik ez dut ez da galdetu, konpartzetako nagusianak gatzdeki hori gogoratzeko, baina hasieran hasi ziren alkateari sarkasmos eta kritiken bidez abestiak abesten kritika soziala egiteko. Eta kritika sozialaren ikuspuntu hori mantentzea lortu da denboran zehar, naiz eta hasieran desagertu eta gurekin batera berreskuratu. Eta helburua da mozorroekin, dantzekin, abestiekin, kritika sozial, politikoa eta egiten jarraitzea. Eta gaur egun jai batzorde mistoak antolatzen da, udala, konpartsak, eta bai laguntzen dozku Bizkaiko abes batzen elkarteak. Eta nolakoa izaten da bera lehiaketa? Lehiaketa ospatzen dugu Bilboko kafe antzokian, bertan biltzen gara konpartsak, elkarteak, lagunak, eta txandaka bagoaz estenatokitik pasatzen, irizpide batzuk bete ez abestiak abesten. Adibidez, debekatuta dago kale jira batan erabili ezen diren instrumentuak jotzea, zegatik, asmoa da kalean abestea, hau ezin da ez da estenatoki gainean abesteko bakarrik. Eta orduan kalera atera ezin diren instrumentuak, bateria bat ezin duzu erabili. Eta erabiltzen zu gitarra bat. Eta hori inauterien aurretik egiten duzu edo inauterietan zehar?
Berez kopla txikia dira inauteriak zabaltzeko desfilaren aurreko larun batean ospatzen ditugu. Eta da, pistoletazo de salida esaten dana. Bueno, badaukagu aurrerapen txiki bat Bilboko aratuzten inguruan. Bilbok baditu nortasun handiko auzoak ere, nortasun horren adierazle dira esaterako auzo antolatzen dituzten aratusteak. Santutxuren kasuan inauteri astearen urrengo igandean ospatzen dituzte aratusteak. Gurekin dugu Irati Larrañaga Santutxuarra ere. Kaixo, Irati? Kaixo. Bueno, maiz entzuten dugu Santutxuko jendearen ahotik bilbotarra bai, baina batez ere Santutxukoa naiz. Eta inauteriak ere Bilbokoekin batera ez, urrengo asteburuan ospatzen dituzue, eta gainera igandean. Badu azalpenik? Holan ez dauka, niretzako historikoki izan dira igandean, eta galdetu behar izan dut zergaitik izaten diren igandean, eta Aititek eta auzoko zarrek kontatuta, hasi zirenean ja auzo Bilbotik irtetean aratusteak eta auzoetara zabaltzen, auzoetako nortasun hori ateratzeko, Deusturekin batera erabaki zutela Deustukoek aurreko astea hartzea eta Santutxuko urrengoa. Eta hortik dator urrengo igandean egitearena, Bilborekin kompetentziarik ez daukagunez, hortik. Galdetu behar dizutean nolakoak izaten diren aratusten prestaketak, auzoko talde ezberdinen artean prestatzen dituzuen, jai batzorderik baote dagoen? Hasieran auzoko familia elkarteak antolatzen zituen, baina gero urte batzuen buruan indarrak ikusita eta haiek aldututa zeudela, jai batzorderi pasatu zion lekukoa. Ni jai batzordeko kidea naiz, eta eragile desberdinek parte hartzen dugu jai batzordean, eta norbanako ezberdinek eta hortik antolatzen ditugu. Bai aratustea, bai gabonak eta bai auzoko jaiak. Eguna bera nolakoa izaten da, Irati? Mozorrak taldeka prestatzen dituzue, egoten da mozorrotzeko gai konkreturik? Ez da gorrela gairik zezer, talde bakoitzak nahi duena egiten du. Egiten da goizean desfile bat, eta bertara edonork apuntatzeko aukera dauka. Askotan apuntatzen dira edo kuadrillaka, edo gazta asamblea apuntatzen da denak elkarrekin, eskolaka, dantza taldeka, taldeka egiten dira normalean mozorroak, baina ez dago gai konkreturi bakoitzak nahi duena egiteko aukera dauka. Eta bera eguna, aipatu duzu goizean desfilearekin hasten duzuela aratuste eguna, eta ondorengo orduak nolakoak izaten dira? Egoten da gero bazkari bat azken urteetan Karmelak antolatu izan duena, eta gero arratsaldean batzutan erromaria bat egoten da, aurrek urtean DJ bat egon zen, baina egia esan mozorroen inguruan eta auzoaren inguruan joaten da, eta ez dago horrela egitarau zabalik. Zu ere bilbotarra izanik seguru hiriko aratustez ere gozatzen duzula, eta agian elkarrekin komentatu ditzakegu urrengo gaiak. Euskal Herriko inauteriek badituzte berezko pertsonaiak, ez? Atorrak eta lamiak mundakan, hartza arizkunen, Mosarroak unanuan, zakuzarrak lesakan, eta Bilbon beste batzuen artean ere Farolin eta Zarambolas dituzue. Nortzuk dira pertsonai hauek? Farolin eta Zarambolas dira Bilboko bi pertsonaje, ez dira pertsona baino pertsonaje batzu dire, eta 1969 lehenengo aratustekin hasten da berreskurapen lan hori behin Emiliano Arriagak bere Bilboko hiztegian ataratako izen hauekin. Eta urtero aurreko Fabio Zarambolasek osatzen duten orden botxerak, Fabio Zarambolasen orden botxerak erabakitzen da nor izango diren urrengokoak. Eta askotan kostatzen zaigu definitzea, esaten dugu, Bilboko bi pertsonai aukatuko ditugu izateko, baina izaera bat daukate bi pertsonaie bakoitza berea. Eta Farolin bat izango za bilbotarra dan pertsona bat, eta Bilbon ez jaio, eta bere jardun profesional edo publikoagatik arrotzen dena ez da lotxatzen, eta gainera beti dabil mundu guztiari esaten arro, dala bera botxokoa dala, ez Bilbokoa botxokoa dala, eta bere leloa izango za semper plus ultra, beti aratago, exageratzen denbora guztien. Eta gero Zarambolas da Bilboko pertsona bat, bilbotarra da, arrotzen da beragatik, ez da ospintzen, ez dotzo ezer aldatuko bizitza,
Eta gustatzen jako ondo bizitzea, txikiteroa da, atletikeko sozioa da, eta bere leloa izango zen carpe diem, gozatu aldozun bitartean. Eta izenak esaten da moduen, on bizia, gustatzen jako juerga de pilo bat. Eta Bilbon pertsonaia hauek epaitu egiten ditugu. 1984an hasi zen epaitzen Zabinta Zarambolaz errudun direla Bilbori inauteriak ekartzeagatik, edo Bilbori lujuria hauek ekartzeagatik aratuzte garaian. Eta bertan Bilboko beste pertsonaiekin, haura fraiskuak, momoak, hartzak, monjak, turkoak eta igiekin batera epaitzen ditugu bi pertsonaia hauek udaletxean bertan atxilotu eta plaza berrian epaitu eta eskarnio publikoa egiten diegu. Eta, karo, esate dute, eta abokatuaketan, bueno, konpartzakida gara abokatuak, konpartzakida gara fiskalak eta lekukoak. Eta, karo, gu saiatzen gara defenditzen ez dira errudunak, baina haiek nahi dute izan errudunak, haiek nahi dute zigortuak izan, bazik uste dute hori arrotasun bezala. Eta haien ziegara hueltatzen ditu, grillete erraldoi batzuekin, eta emaigotzen ditugu orka erraldoi batera plaza herrian, eta ertan eskarnio egiten diegu. Bueno, beraz, esan duzu, okerrez banago Bilboko pertsonai famatuak izaten direla urtean Farolin eta Zarambolaz. Nola aukeratzen dira pertsonai horiek? Bueno, hasieran hasi zen konpartzen koordinadorak aukeratzen zituen, baina hasi zen geroago aurreko urteetan Farolin eta Zarambolaz izan zirenak antolatzen hasi ziren eta sortu zuten Farolin eta Zarambolazen orden botxera, dela elkarte moduko bat, eta bertan hasi ziren proposatzen izenak, eta konpartzek eta ikusi zuten nor hobea aukeratzeko haien lekukoaren hori emango dieten haiek geure baino. Orduan denok errespetatzen dugu haien iritzia eta haien proposamenak. Iratizuk izan duzu aukerarik noizbait espektakulo hori ikusteko? Enik egia esan ez, baina guk egia da Bilboko inauteriak ere nik uste dut oso ezagunak direla igual desfileagatik eta egun horregatik eta beste egunak ez direla ikustarazten edo ez direla kontuan hartzen da. Nik uste azkenen urteetan konpartsakide egin naizen einean ere horiek bizitzen hasi naizela, oraindik hau bizitzeko aukerarik ez dut izan, baina bai koplilena edo egun horretatik aratago doan egitaraua hortik ezagutzen goazela. Martitzenean amaitzen dira aratusteak, hau ere aipatu beharra dago, ezta? Bilbon aratusteak ez direla egun bateko kontua, asteburu luzatzen den egitarau zabala prestatzen duzue konpartsakideek eta jai batzordeak, Bilbon modu berezi batean ematen diezue agurra inauteriei. Bai, modu berez aituko gu gero beste 1000 lekutan bardin egiten dana edo antzekoa sardinaren erreketarekin. Baina guk gustetan jako aputzen Bilboko toke berezi hori emotea, eta plaza berrian biltzen gara guztio, tanatorio bat bihurtzen dugu plaza berrie, bailatoki bet, eta bertan negarrak eta denok beltzez jantzita, baina zerbait gorriarekin, izan aldeak heldu bat edo, baina beltzez jantzita denok lutoz, eta alde zarretik joaten gara prozesioan sardina bizkar gainean eramaten, eta konpartxok altoratzen gara banatzea txokolatezko sardinak eta kandelak denok negar egiteko sardina badoalako urrengo urtera arte, eta momentu polite da elkarren artean momentutxu hau ondo pasatzeko. Herri inauteriak, iragana, ate joka. Media Bask eta Naiz Irratia. Euro eskualdeak finantzatua.